Guardi ondan hoi, eskerrik asko etortzea gaitikan. Nik egingo dut zarrera txiki bat hizkuntza eskubide eta teknologiaren inguruan. Batez ere, iametzaren esperientzian edo iametza barruan daukagun hausnarketa edo azken denboran tokatzen ari zaigunetik abiatuta, eta jakitun izan da, hizkuntzaren gaiak berez jardunaldi oso baterako emango lukeela. Euskara Bildua sortu zen 2011an helburu garbi batekin, teknologia eta euskera eta hizkuntza orokorrean horren inguruan erreferentziala izan zitekeen gune bat edo sortzeko, eta urtez urte gai desberdinen buruz hitz egiten jungea eta saiatu izan gea hizkuntza zeharlerro gisa tratatzen gai guzti hoietan. Aurtengo gaia gobernu irekia eta administrazioak izan da, ezin zuen gutxiago izan, eta irutzen zaigu oso garrantzitsua dela hizkuntzari buruz hitz egitea baita gai honetan ere. Abiatuko naiz lau oinarri nagusi edo planteatzen. Azken finean, administrazioa gizartearen isla dela. Beraz, egunerokotasunean ematen den hizkuntza desberdinen arteko elkarbizitza ematen dela ere administrazioan eta bere jardunean. Eta ondorioz Euskal Herrian, euskara gutxienez beste hizkuntza batekin bizi dela eta lan egiten duela instituzioetan ere. Administrazioak definizioz herritarren eskubideak zaindu behar dituela, bereien zeregin bat hori dela, eta noski eskubidoien artean hizkuntza eskubideak daude. Nola jardunaldi, aurtengo jardunaldian gardentasunari buruz hitz egiten ari geran, esan behar instituzioetatik bultzatzen diren gardentasun ekintzek ere hizkuntza desberdinak izan behar dituztela kontuan. Eskubide urraketarik eman ez dadin, eta gardentasun edo transparentzia horren emaitza den informazioa herritar bakoitzak berea den hizkuntzan jasotzeko eskubidea izan dezan. Eta noski, teknologiak hizkuntz berdintasun hori lortzeko laguntzaile izan behar duela, ez? Horiek lau oinarri nagusiak edo. Eta behin hau esan da, aipatu nahiko nuke irutzen zaidalako garrantzitsua dela, momentu honetan bizi dugun egoera, nire ustez dagoela testu ingurua gure alde. Zergaitik, duela gutxi, 2018ko irailaren 11an, Europako Parlamentuak onartu berri duelako aro digitalean hizkuntza berdintasunaren aldeko ebazpen bat. Bilatzen baldin badezute interneten, publiko dago, ingelesez, baita gazteleraz ere aurkitu dut. Eta, bueno, egin dudana izan da interpretazio, pixkat propio bat edo sintesi txiki bat bertan esaten denetik, ez? Europako Parlamentuak iten batzuk edo premisa batzuk onartzen ditu dokumentu horretan. Gainera esan behar, dokumentu horiek sostengu zabala jaso zuela, ze uste dut 500 piku aldeko boto jaso zituela. Bertan, onartzen da hizkuntza aniztasuna, hau da, hizkuntza aniztasuna aniztasun kulturalaren adierazle gisa. 24 hizkuntza ofizial daude Europan, eta beste 60 hizkuntza nazional eta erregional daudela aitortzen da. Euskara 60 horien artean dago. Onartzen da ere bai hizkuntzaren zehar lerrotasuna. Hau da, hizkuntza aniztasunak esaten da eragina daukala beste hainbat eremutan. Hizkuntzan, kulturan, ekonomian. Onartzen du Europako Parlamentuak era berean politika bateratu eza egon dela, gaur egun hizkuntza oztopoen arazoari aurre egiteko. Onartzen du baita ere hizkuntza teknologiak gure egunerokotasunean daukan garrantzia. Eta ze presente dagoen gure egunerokoan, bilaketa motoretan, autogero eta adimendunagoetan, eta abar. Eta gaurko jardunaldiaren gaia izan da gardentasuna eta parte hartzea, hau bete batean bat dator horrekin, hau da, onartzen duera berean, hiritar bakoitzak bere ama hizkuntzan da beste bizkuntzetan komunikatu alizateak, gutxienez, hainbat eduki, hiritarrei hainbat eduki eskuratzeko aukera ematen digula,
eta horrek ahalbidetzen digula edo errazten digula hiritar bezala ba, parte hartze aktiboagoa edo handiagoa izateko eskubidea edo aukera. Dokumentu horrek eraberean hizkuntza gutxituen aitortza egiten du. Esaten du hizkuntza gutxituetako hiritarrak beraien hizkuntzan komunikatzeko beharra dutela, aitortzen du, berezko eduki kulturala sortzeko. Eta eraberean, horrekin, ba, Europako erabaki eta politiken berri hiritarrei beren ama hizkuntzan eman behar zaiela aitortzen du. Eraberean onartzen du hizkuntza handien eta gutxituen arteko aldea handitzen ari dela, eta horregaitik hizkuntza gutxituek teknologiaren aldeko apustu egin beharra azpimarratzen du. Eta baita ere esaten da dokumentu horretan, ba, orain arte merkatuan eragile ez europarrak izan direla nagusi, arrazoi desberdinengatik. Ba, arazo juridikoak, ikerketa mailan koordinazio txarra eman delako, eta abar. Eta, bueno, zenbait eskaera ere biltzen ditu, ez, dokumentu horrek. Hizkuntza aniztasuna zaintzea eskatzen die Europako estatuei, horretarako estrategiak, politikak, baliabideak eta tresnak bideratzeko. Hizkuntza teknologien arteko aldea murriztu behar dela ere esaten du, eta horregaitik teknologien transferentziaren aldeko apustu egiten du. Eta modu laburrean bada ere aipatzen du hizkuntza teknologien arloko proiektu handi bat garatzaren alde lan egiten du, eta laburrean esan nahi dut aipatzen duela izan behar duela irekia, lainoan funtzionatzen duena eta elkarrera egiteko modukoa izan behar duena. Ez dakit dokumentu honen urrengo urratsak zein diren, bueno, ebazpen bada eta gero bere urratsak jarraituko ditut, ez dakit ze bilakaera izango duen guzti honek, baina badago aitortza bat eta duela urte batzuetatik ona hizkuntza teknologiei buruz hitz egiten etzen bezala eskala hoietan, ba badirudi hor aldaketa bat ematen ari dela. Nik ondorio gisa eskaera konklusio ondorio batzuk hiru aipatuko nituzke. Hau da, ez dela nahikoa politika bateratu bat izatea, garapenek gainera libreak izan behar dutela, eta hori instituzioetatik, ba, lizitazio edo lehiaketa fazetik bertatik aurrikusi beharreko zerbait izan beharko lukela. Ez dela nahikoa erabiltzaileentzat publiko jartzea teknologia, demagun itzulpen edo transkribapen teknologia bat erabiltzeko moduan jartzea, gainera garrantzitsua dela, ba, eragile desberdinek egin dezaketen ba, parteko produktu eta garapenetan teknologia horiek erraz integratzeko moduan aurkitzea. Eta gure bezalako hizkuntza gutxitu batean ez dula balio ba, beste hizkuntza handi batzuetan ezarri daitezkeen politika edo funtzionamentuak. Zer demagun, enpresa bate ba, inglesezko teknologia bere produktuan txertatzeko kanon bat ordaindu behar badu teknologia hori eskuratzeko, merkatu handia bada, pentsatu daiteke berreskuratu dezakela inbertsio hori. Euskararen kasuan ez dia baldintza berdinak ematen. Eta guzti hau esan da, eta kokapen orokor bat eginda, lehen aipatu dizuet, ba, gure gogoeta badatorrela, bueno, murgilduta ibiligean ba, proiektu baten aritik besteak beste, administrazio munduarekin zerikusia daukana, eta horregaitik kokatzen dugu plan horretan. Eta hemen konturatu geha, ba, hizkuntzak daukan garrantzia instituzioetako aktibidadean. Akta Gardena deitu diogu produktu honi, IFE Informatika Zerbitzuen Foru Elkartearentzat Gipuzkoan garatutako produktu bada. Bere helburua da udaletako plenoetan ematen dien edukiak, eztabaidak, gai ordeen bat eta interbentzioen arabera publiko egin ahal izateko, ba, interbentzio horiek jasotzea. Azken finean, helburu bikoitza litzateke, bat, idazkarien lanaren optimizazioa, beraiek errazago egin ahal izateko akten elaborazio prozesu hori guztia, eta bestaldetik gardentasun hau da informazioa hau ahalik eta modurik erosoenean publiko jartzeko. Orduan, prozesu horretan, gure helburua lan hau egiterako orduan ez da hizkuntza izan eta momentuz ez dago produktua bi hizkuntzatan dago interfazea eta bar, baina ez dago transkribapen teknologiarik eta bar txertatuta, baina bueno, horrari gera, ez, hausnartzen, probatzen eta bar, kontuatu gehalako azken finean instituzioetan garrantzitsua badela
konbibentzia horren translazio publikoa. Hau da, pleno batean, hemen gure inguruan, ba oso normala da euskera eta gazteleraren arteko elkarbizitza ematea, ez? Orduan, bermatu behar da informazio hori ere, ba, bi hizkuntzetan jaso ahal izatea. Eta utziko jazue, ba, igual, pixkat kokatzeko zuek hobeto bideo bat erakusten hau zer den eta hobeto ulertzeko. Txoina. Akta Gardena helburu zehatz batekin jaio da. Instituzio batek egiten duen edozein batzarren testigantza multimediek, audioek zein bideoek, balio legala izan dezatela eta modu horretara instituzioen jarduna herritarrentzat ahalik eta gardenena izan dadila. IFE Informatika Zerbitzuen Foru Elkartea jakitun da administrazio desberdinetan gobernantza eredu berriak martxan jartzen ari direla. Horregaitik, Gipuzkoako udal guztiei eskaini nahi die iametza garatu duen produktu hau. Oraingoz, implementazio osoa audioa erabilita eginda Bilabonako udalean eta emaitza onak lortu dira. Funtzionamendua oso erraza da. Batzar aretoan dagoen edozein ordenagailutan mahai gaineko aplikazioa instalatuko dugu. Esan Linux, Windows zein Macintosh sistema eragileen gainean funtzionatu dezakeela sistemak. Idazkariak batzarraren aurretik bileraren datuak sartu, osatu edo konfiguratu beharko ditu. Gai ordena, parte hartzaileak eta batzarraren bestelako datuak, data, mota eta deskribapena. Ondoren, bileran zehar parte hartzeak markatu beharko ditu klik baten bidez. Behin batzarra amaitutakoan, idazkariak audio edo bideo fitxategia errebizatu eta erabakien akta bat osatuko du. Sistemak sortzen dituen fitxategiak eta erabakien akta digitalki sinatuko ditu, eta horretarako prestatutako webgunean zintzilikatzeko prest geratuko da materiala. Modu honetara, herritarrek adibidez gai zehatz batean zinegotzi zehatz batek egindako ekarpenak ikusi edota entzuna ahal izango dituzte. Iametzaren helburua Akta Gardenaren bersio aurreratuagoa lortzea da, eta horretan ari gara lanean. Bersio aurreratu horretan sistema guztiz digital baterako urratsak ematen ari gara. Era berean, hizkuntzari garrantzia eman nahi diogu. Transkribapen zein azpititulazio automatikoko teknologia edo audio gaineko bilaketa adimendunak txertatuz. Ez dugu ahaztu behar, hizkuntza desberdinen bizikidetza ematen dela kasu askotan, eta sistema honek ere errealitate horri erantzun behar diola. Akta Gardenaren bidez eta teknologiak eskaintzen dituen aukerez lagunduta, iametzak gobernantza eredu berrien bilaketan urrats bat eman du.